Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Tolosa goxuaren ondoren, iritsi zaigu Babarrunaren astea Tolosara. Azoka berezian ja nahiko giro dagoela ere ikusten da. Bai, alatxe da, ja jendea ikusten da, eta, bueno, eguraldia lagun degula, poliki hemendikan aurrean ikuste jendea hurbiltzen hasiko dela. Aurten Babarrunak gauza berezi bat ere galduko du. Mari Carmenek bere kargua ja utziko du, Babarrunaren munduan Tolosan eraginik izango du. Ba, hombre, espero dut eraginik ez eukitzea, baina bai egia da eskerrak eman bartzaizkiola, 18 urte ondoren beran postu hautsiko du. Uste deno iristen zaigula momentu baten postua usteko epoka hori, eta berak 18 urte inditu, lan ikaragarria indu, Babarruna bale bat izatetikan munduan ezagutzera eman du. Aurten honetan berezitasun bat edo aldaketa bat ere ekarri duzue. Aurten ez da enkanterik egingo, zozketa egingo da eta bertako dirua ere donatzeko aukera duzue. Zer da aurtengo berrikuntza hori? Bueno, ia zehon, inean buelta batzuk ematen, agertze aukera zehon horreri bestera baten iteko, eta ikusten zen enkantearena poliki berakasi joala, eta gero enkante horrek atzetik handakarren lan guztia ere etzala erreza, eta Babarrun elkarteak proposatu zigun zerbait ezberdina egitea, ez? Oginan 1000 formato ikertzen, eta azkenean erabaki gendun, badago aukera hemen ondoan dagoen postu baten adengikoa jarri dutena, norberan izena bizena jarri euro bat sartu, eta horren truke gero zozketan sartzen da, eta lakari hori zozketatuko da parte hartu dutenen artean. Aurtengo honetan aldaketa txiki batekin etorri zaigu Tolosako Babarrunaren astea, izan ere enkante egin beharrean zozketa izango da, eta bertako parte hartzeko euroa zuentzat izango da. Zer suposatzen horre zuentzat? Alde batetik eskerrak eman, eta guretzat gauza hauei esker diru ateratzen dugu elkargoari laguntza bezala izateko, aurrera eramateko dena. Euro bakarra den arren, zuentza laguntza asko izango da guztien artean euro bat ematen bada, Bai, hori da, bakoitzak euro bat jarriko balu, gu oso pozik, horrekin nahiko izango genuke, así que jendea anima dadila eta bakoitza euro batengatik bere botua eman dezala. Momentu honetan zuen elkartea nola aurkitzen da, ze goratan dago? Badago, ekonomikoki parte bat jasotzen dugu diputazioaren aldeti, baina gero oso zati txiki bada, orduan hortikan aurrera ateratzeko inbar ditugu olako aktibidade asko, diru ateratzeko eta aurrera juteko. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.